Diskoan musikalki izakera erakusten dauen kantua dalako, ez da, erabili dugu. Gauez jaikil naiz, zabaian bera, euriari du. Gure ustez, edo nire ustez indartsua dalako, baina bestetik be, isiluneak gordetzen dauzelako. Nahi nuke amets, nahi nuke lo. Hitz egiten dau personan berregiteaz. Nire ustez oso funtsezko ariketa gure bizitzatan. Burutik kendu irudia. Ez dut inoz ez dutela kanta horri buruz, edo horren gainean. Eta gai bera bagian oso klasikoa da, aspalditik emon dana, bai literaturan eta bai eta musikan beran bai, baina gai apasionante iruditzea eta personaren berregitea, lurrera erori eta altxabea hortaz kantatzea oso, gauza hitzatera kargarria. Mikel Urdangarinen 11. diskoa Azula deitzen da. Nerabezaroan oso epoka zailean eta segurtasuna eta abesa emote ostean kolore bat zan. Azula zagian naturan oso sartunde dauelako, bai zeruan, bai uran, bai itxasoan. Konotazio honak daukoz ez da neutzako. Maikainean ordu joanak ogi birriña. Diskoak 8 kanta biltzen ditu, 3 Unai Iturriagak idatzitakoak dira, eta 5 Zornotzako musikariarenak. Mikel Urdangarinek idealizazioaz, bakardadeaz, maitasunaz eta harremanetaz hitz egiten du. Pentsatzen emoten diezen gaien arteko zelan baiteko lotura badagola, agian intimotasunean, agian lehenengo persona nahiko indartuan agertzen dalako, bai. Neuk ez baneki hautsi naizela, tanta bat lurrean bezala. Ilustasun erabateko heldu barik, agian ez naz kapaz be, horraino heltzeko, eta gaina ezea eta guztetan be. Baina bai plantatzen dudaz klabe batzuk niretzat oso hurbilekoak dienak, oso barrukoak. Hor kantuak eta temak gaiak agertzen die, beharra ondize daolako horiek ateratzeko. Berriz hasteko sasoia da, zutunduta aurrera. Disko honekin sonoritate berria dakar Mikel Urdangarinek, 15 urteko ibilbidean inoiz erakutsi ez duen soinua. Biolinak eta gitarrak eta astuin jodaz, astu ez. Astu sekula bez, baina albo batera itxi bai, eta zuzenekotik eta ezberdinduko zan gauza bat inguran eban. Soinu aberatsa, zabala, dinamika sortzeko garaian, kontrasteak sortzeko garaian, ahalmena deukona. Ez dut gehiago euri nahi, zabaian bera. Kuadroa 3 koloregaz, batez pintain jogu, eta kolore bakotzak normalean baino leku gehiago, bai ahotzak, nigandik hasi, baterizek eta teklatuak, pianoak. Koldo Uriarte eta Angel Zelada ditu taldekide proiektu berri honetan. Hirukoteak Andoaingo Garate estudioetan grabatu du diskoa denek batera. Egizan egun terdizen garatu gendun, ez da, behin soinua lortu gendule, gero behar dana da momentu emateokin fuerte egon eta harrapatzea, ez da. Kantua bera bizitzan metafora bat izan bida. Hasi garatu eta bukatu. Eta kantu horretan emonin bida dana, ez da, igoera, jeitsiera, eta hori guzti hori erakusteko 3 kote horretan kapasa gara eta gainera uste dut kapasak eta ondo gabizela. Mikel Urdangarin martxoaren 23an izango da Donostiako Victoria Eugenia antzokian.